ederra izaten da ze harrera egiten diguten, ez, egoitzetan. Normalean ja aldez aurretik ematen dizkiguten datu batzuk. Gela hontan topatuko dezutena, hau da, ze lan egiten dauden, edo meriendatzen ote dauden, orduan kontu pixka batekin egoteko, edo hoxe, edo margotzen nahi badia, orduan ez dia kantari jarriko, bai, baizik eta joten gea, pixka zertan ari dian ikusten, ez? Eta orduan, pixka bat hor, ambiente hortan sartu, pixka bat. Ederrena da ikustea, hoxe, beraiek ematen dizuenetik, ez? Zu bazoaz ideia batzuekin, edo entrenatu ditugun hainbat, egiturekin, kantak, dantzak, bat eta beste hor motxilan ematen dugunarekin, baina halako baten beraiek ateratzen zaizu beste nonbaitetik, ez? Eta hor, inprobisatu ahal izatea beraiekin, itxoitea, entzunak izatea, derrepente ikusten diozu bati makil batekin. Eta esaten diozu, ui, makil ederra, bai, nik egin nun garai batean, holako detaileak inork igual ez dula erreparatu hortaz, ez? Edo semeak kontatzen dizula harro, bai, ezin du hitz egin, baina bere garaien bea dedikatzen zan, jo, holako gauzak, ez? Bai, egin dugu formakuntza bat izan dela, 8 saio edo hola, hilabetean behin, eta gero, hilabetean behin baita egiten dugu entrenamendua. Etortzen gera eta elkartu eta jolas batzuk egiten ditugu, eta bai. Eta gero entrenamentua da joatea ere bai egitera, hor, egoitzara. Gure entrenamendutan batik bat, egoitzetarako balin badia zuzenduta, lantzen ditugu zehazki garai bateko kantak, dantzak, garai bateko pasadizotan jartzen gea, herriko historietan, edo gure haurtzarora baita bidaiatzen deu. Hitz egiten dugu baita gaixotasunen inguruan, heriotza. Orduan, hori dana oso presente daukagu. Kontu handiz gero ibiltzeko, bai? Umorearekin bagoaz, baino beti, hauxe, prudentziakin, errespetuz eta jakinda oso egoera zaurgarrian daudela. Geriatrek lan proiektua 2017garren urtean hasi zan, bisita puntualak egiten genituelako egoitzetan, eta konturatu ginen bertan bagenituela erraminta nahikoak adinekoekin interbentzio emozionalak egiteko. Umorea hartuta eta beraien bizi, egoerak, bizi esperientziak, oinarri izan da, proiektu bat egin eta geriatrek lan sortu. Egia da, egoitzetako profesionalekin, biltzen garela, eta beraiek direla, ekipoa sortzen dutena, ez? Egoiliarren taldea sortzen dutena. Gero guk, profesional taldearekin elkartzen gara, ez? Kasuan pailazoak eta neu, eta, interbentzio horiek, prestatzen ditugu. Interbentzio horiek, inprobisaketaren bitartez, funtzionatzen dute, baina noski lehenago, taldea ezagutu zen dugu, beraien adina, beraien osasuna zein da, nongoak diran, kognitiboki nola dauden, fisikoki, bai, oso importantea dira datu guzti horiek guk, egoiliarrak nolabait ere bai ezagutzen joateko eta, ekipo profesionalak prestatu dituen helburu horiek, lantzera edo joan ahal izateko. Geriatrikan proiektuan hartu dugu parte, ni 3 hilabetez. Eta egunerokotasunetik ateratzeko aukera bikaina izan da, egia esan. Gure egoiliarrak talde sentimentua garatu dute gainera, ekintza aurrera zijoan bitartean, eta langileontzat ere izan da aukera paregabea gure egoiliarrak zoriontsu ikusteko eta nola ondo pasatzen zuten lana egiten zuten bitartean ikusteko. Guretzat aukera ona izango zen proiektuarekin aurrera jarraitzea, egoiliar gehiagok parte hartu ahal izateko eta beraiek ere edukitzeko aukera hori, egunerokotasunetik ateratzea eta lan kognitiboa lantzen duten bitartean ondo pasatzea ere. Ez? Azkenean hori oso ona da eta gure egoitzan beharrezkoa incluso. Gravísimo. Bueno, venga. Bueno, Normal. Honea etortzen gea, eta egoten gea normalean, ba hori, hemen zeon egoiliarrarekin. Hoi da, hoi da. Eta zer egiten dugu, Filipo, zer egiten dugu? Ba, Abestu, bueno, jolastu, abestu, eta... Eta Bai, egiten dugu, eta errifartxo batzuk egiten dugu. Ai, asuntoa da, ateratzeko pixkat de, ai, monotonia, Monotonia hori, bai, hori puskatu egiten dugu, Claro. Eta orduan, ba, bada magia, egiten dugu magia. Hori, bestela, egun guztia dia berdinak, bestela. Eh? Helburutako bat zen talde izakera bat sortzea, ez? Azkenean, hemen bakoitza bere salatan daude, eta ez da, beraien artean ez bada beren lauko mahai horretan, ez dituzte elkar harreman handiak izaten Gainerako hitz egiten ari gara pertsonak daukatena narriadura kognitibo nahikotxo. Orduan beraien artean komunikatzeko ez dute normalean iniziatibarik izaten. Eta talde honek balio izan duena da beraien artean ezagutu eta espontaneidade hori pixkat ateratzeko. Gure interbentzioak individualak dira, ez? Saiatzen gara bertan dagoen egoiliar bakoitzari berea ematen, ez? Horregatikan kontu handi hori, ez? Bai. Eduki behar dutena eta bat. Sí, es importante también eso, el trabajo que hacemos con los psicólogos de allí, ¿no? De las residencias, porque el tener datos de, es, mira, esta persona siempre suele estar sola, esta persona habla, habla pasta por los codos, todo eso luego nosotros intentamos aprovecharlo para una cosa o para la otra, ¿no? Entonces, y el cambio que hay en las, solemos hacer 12, 15 sesiones así en 2 meses, y el cambio que hay, la evolución de cada persona, ba, es Egon gea psikologoa, Xabi eta ni. Eta guk pasa dugu primeran. Osea, momentu batzutan, osea, saio bat baino gehiago izan da, guretzako egina zegoela ematen zuen. Osea, ez da hainbeste egoiliarrentzat, baizik eta zuk ondo pasatzen zenuen eta zure animoa ere igotzen zuen. Bueno, pues nosotros somos los que, vamos a decir, hacemos el trabajo más de campo, por llamarlo de alguna manera, ¿no? Somos los que estamos con los ancianos y trabajando a pie del cañón, que se dice. Y la verdad es que las experiencias son muy chulas y muy gratificantes, tanto para nosotros como para el personal, los psicólogos y asistentes de las residencias. Sobre todo al ver el intercambio emocional que hay entre ellos, entre nosotros, los cambios que hay de estados de ánimo, muchas veces nos dicen, el psicólogo de la residencia, ¿no? Dice, jo, es que ver a esta persona durante el día sentada en una esquina así, y de repente entráis vosotros y cómo cambia, qué actitud tiene, participa, es genial. Entonces, bueno, ahí es donde ves un poco que funciona nuestro trabajo, ¿no? Ese momento en el que esa persona está en el centro, cuando normalmente igual a lo largo del día o de los días pasa un poco desapercibida, se le pone en el centro y se le pone muy en valor. El atuendo y el color y tal, pues en una residencia, en ese contexto, pues también hace que haya un poco de chispa y de alegría. Etortzen da Filipo eta Maritxu, eh? Egun baten, eh? Eta puskatu egiten da hori. Hala! Hala! Hala, Hala! Venga, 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 adibidez hori ba, abestu, eh? Abestu. Filipona! Naiz Filipo, hori da aurkezteko. Bai. Eta zuk Hori ere abesten duzu. Maritxu naiz. Hori da. Naiz Maritxu. Hori da. Eta, bueno, gustatzen zaie pila. Eh? Pila, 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 zergatik gero haiek ere abesten dute bere izenakin. Hoi da. Bueno, bai. Bakoitzak bere izena esaten du, eh? Abesten, ritmoakin eta, bueno, lo más, eta lo más. Hori da, tope. Lo que decía ella, las canciones, de repente conectar con ellos con una canción que cantaban cuando tenían 20 o 30 o menos, ves que cambia la cara, es muy gratificante, un trabajo muy chulo y eso, para nosotros, para ellos y en general, ¿no? No solo hacemos música, se trabaja también muchas veces algo de psicomotricidad, gimnasia, como ellos dicen, ¿no? Joder, hoy hemos tenido clase de gimnasia. Y tal. Entonces, pues bueno, trabajar un poco todo, ¿no? Y romperles, sobre todo, romperles esa rutina de aburrimiento que tienen de estar todos los días en la misma monotonía. Me despierto, desayuno, salgo a pasear, vuelvo a comer, siesta, tal. Entonces, de repente hay algo que... Y otra de las cosas que llama la atención es que dicen, no, es que la memoria no tiene... Pero el martes, que es cuando vamos nosotros, muchos de ellos están esperando y nos dicen, joder, ya os están esperando. Ya dicen, ¿qué? ¿Cuándo vienen los payasos? Y no llegues tarde, porque te dicen ellos, oye, habéis venido 5 minutos tarde y tal. Entonces, esas cosas son muy chulas. En ese sentido, sí que hemos podido percibir en algunos más claramente que en otros, esos cambios y esas maneras de relacionarse, por lo menos durante el tiempo que ha durado la actividad. En ese sentido, consideramos que cualquier residente, cualquier que sea su estado cognitivo, se podría beneficiar de este tipo de intervenciones sin ninguna duda. Y, por supuesto, si tenemos la oportunidad de volver a contar con ello, vamos, por supuesto que estaríamos encantados de poder ofrecer este tipo de intervenciones. Guretzako oso importanteak dira formakuntza, etengabeko formakuntza, bai, ez delako bakarra klauna, gure, bueno, gu pailazoak gara, baina importantea dalako ere bai, ezagutza, bai doluaren inguruan, bai dementzia, Alzheimerra, bai bakardadearen inguruan, bai egoitzetan nola bizi diren, ze abesti dakizkiten, bai guzti hori oso lagungarria dalako gure prestaketa lanetarako eta gure lanerako, ez? Evidentemente también, pues lo que decías antes, ¿no? Del duelo y todas estas cosas. Hay momentos, pues duros, pues porque estás trabajando con gente mayor y en alguna ocasión, pues se nos ha ido alguien. Entonces, eso intentamos trabajarlo nosotros, incluso con el grupo, porque puede haber gente que, bueno, pues este no ha venido y no se da cuenta, pero sí que hay gente que sí es consciente de que se ha ido, ¿no? Entonces, bueno, pues eso también, si, las veces que ha pasado, gracias a Dios no ha pasado muchas veces, pero las veces que ha pasado, sí que lo trabajamos y también ellos lo agradecen un poquito, ¿no? Y nosotros también, evidentemente. Bai, antolatuko genituzke beste saio batzuk. Ikusita bakarrik, ja, sartzeko eta ateratzeko, ez talde txiki horretan, 10eko talde txikian, baizik eta saiora sartzeko gelatxoan, saiora sartzeko gelatxora etorri bide horretan ere zer eragina izan duen gainontzeko egoientzat. Ze azkenean pasillo hori pasatzea eta, pues, beraien musikarekin, txistuekin, kantekin, pues oso polita izan da. Eta hain animatu ditu baita ere taldeko parte ez direnak. Eta, bueno, ba, egia esan, egoitzak beti oso balorazio positiboak egin dizkigute. Eta horregatikan, ba, pixkanaka nahi dugu proiektu hau zentro gehiagotara eraman.